Egunon guztioi, entzuleok, Goiuri, Mai, egunon. Egunon Inigo, 44 urte. Egunon ekipo, hori da, 44 urte. Ez dut ondo ulertzen 44 urte zer? Dakizun bezala Inigo, gaur erasotutako haur errugabeen nazioarteko eguna da. 1982ko ekainaren 4 Nazio Batuen Batzar Nagusiak Palestinaren auziari buruzko larrialdiko saio berezi bat egin zuen. Gatazka horietan egindako ankerkeria konpontzeko premia islatuz. Aldarrikapenean nazioarteko komunitateak eraso ekintzen biktima izan ziren palestinar eta libanoar haur errugabe ugariren aurrean zuen atxekabeari erantzunez sortu zen. Erasotutako haur errugabe nazioarteko egunak indarkeria eta gerra testuinguruetan aurrek jasaten duten tratutxar fisiko, mental eta emozionalaren inguruko kontzientziazioa piztea du helburu. 44 urte eta tamalez denak berdin jarraitzen du. يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا ضرب الخناجر ولا حكم النذل فيا يما رجعنا بعيونك خبي. Aipatzekoa da halaber 2003ko abuztuan Nazio Batuen Erakundeak bere konpromiso eta lan humanitarioagatik borondate oneko enbaxadore izendatu zuen emakume bat. Emakume honek garrantzia bereziko 40 eremu baino gehiago bisitatu ditu, besteak beste Libia, Bosnia, Haiti, Kongo, Siria edo Irak. Bereziki gerretan emakumeen aurkako sexu indarkeria salatzen du. Los Angeles jaio zen 1975ko gaurko egunean eta bai, bere izena Angelina Jolie da. Zuzendari gisa egin zuen lehen filmak In the Land of Blood and Honey, odolaren eta eziaren lurraldean 2011an estreinatu zenak, Bosniako bortxaketa masiboak salatu zituen. Aktore gisa Angelinak pertsonaia ahaztezinak antzeztu dituzenean, Maria Callas, Lara Croft, Olympia edo Maleficent. Upon a dream I know you, that look in your eyes is so familiar a gleam, and I know it's true that visions are seldom all they seem. Eta Los Angelestik lapur dira 1954an jaio zen Beskoitzeko leku eder baserrian euskal musikagintzaren simboloetako bat, Estitxu. Estibaliz Robles Arangiz Bernaola Estitxu gitarraren laguntzaz 1977an hasi zen kantari 23 urte zituela. Bilboko Santiago Apostolaren aretoan eman zuen lehen kontzertua Gabon egunean. Jaialdi berean aritu ziren Argoitian Aiarrebak, Daikiris Orkestra, Sara Soto eta Nacho de Felipe besteak beste. Estitxuren saioan nabarmendu zuen Xavier Gereñok Zeruko Argi aldizkarian idatzitako kronikan. Nor da Estitxu hau? Entzunete dau inork abestuten. Bere etxetik kanpora inor bez. Eta orain beste galdera bat. Entzun duzue inork Santiago Apostol teatroan Estitxuri egin jako zantxaloen antzekorik inoiz? Estitxuren izena laster Euskal Herri guztian ezaguna izango da. Bete-betean asmatu zuen Xabier Gereñok eta urte batzuk geroxeago Beskoitzeko Urretxindorra goitizena jarri zioten komunikabideek haren ahotsaren edertasuna zela eta. Baratzeko pikua, hiru ostu ditu, dantzon dabilen horrek, oinak garin ditu, oinak garinak eta burua harinago, dantzan hobekitaki hartu jurran baino. Los Angelesetik lapurdira eta lapurditik Erromara. 2004an aktore, zuzendari, gidoilari eta abeslari italiar bat hil zen Erroman. Nino Manfredi, Kotzafai. Nino komedia la italiana generoko interpreten nabarmenetako bat izategatik ezaguna zen. Film ugari egin ondoren baztertutako langile klaseko pertsonaien antzezpenak, baina haien duintasuna, moralitatea eta oinarrizko baikortasuna edukitzen zituztenak gogoangarriak dira.
Eta aktore izateaz gain, Ninok 30 single inguru ere kaleratu zituen abeslari gisa. Beti bere ironia, umore eta malenkoniaren ukitu bereizgarriarekin. Sai quanto è meglio morto all'infernaccio che corre appresso a chi t'ha preso il cuore. Le pene dell'inferno non sono niente paragonate a quelle dell'amore, a quelle dell'amore. Se soffre meno in fondo allo sprofondo, straziato dal demonio col forcone, che fra li vive a piagne disperato, e via che te divora una passione, e via che te divora. Hartu markatzaile gorria eta seinalatu ibilbidea mapan, Los Angelesetik Lapurdira, Lapurditik Erromara eta Erromatik Donostiara, Santa Clara uhartera zehazki. Aha, 1984an kontzientzia eragozle talde batek Santa Clara uharte hartu eta desmilitarizatutako eta gerrarik gabeko eremu aldarrikatu zuen. 80ko hamarkadako mugimendu antimilitarista sendoaren barruan kokatutako desobedentzia zibil baketsuko ekintza bat izan zen. Gipuzkoako insumiso talde honek Santa Clarako irla hartu zuen gerrarik gabeko lurralde aldarrikatzeko. Eta orain hartu berriro markatzaile gorria eta idatzi letra lerriz. Intsumisioa. Cabo sargento, permiso ta guardia, egiten den guztia por la patria. Ire izena hizkuntza ta herria, Euskadi da euskaldunona berria. Intsumisioa, gaztenora oa, soluzioa. Intsumisioa, gaztenora oa, soluzioa. Intsumisioa, soluzioa. Intsumisioa, soluzioa. Intsumisioa. Uste dut bizitza honetan dena ziklikoa dela. Los Angelesetik Lapurdira, Lapurditik Erromara, Erromatik Donostira, eta Donostitik berriro Kaliforniara. Zehazki Simi Valley kokatutako etxe mitiko batera. 1982an beldurrezko zinemako klasiko bat estreinatu zuten, Poltergeist. Zinemako arrakastaz gain, Poltergeist madarikazioak beti izango du eragina film honetan. Gertaera tragikoek eta heriotza goiztiarrik jota utzi zuten film saga honen atzean zegoen taldea. Hainbat aktore hil ziren egoera tragikoetan, batzuk oso gazteak. Julian Beck, Kane Erreberendoak, Will Sampson, Taylor Shamana, Dominic Dunne, Dana Freelin, Heather O'Rourke, Carol Ann Freelin sagaren protagonista 12 urterekin. Madarikazioaren jatorria, ekoizpen kostuak aurrezeko eskeleto faltsuen ordez, benetako giza ezurrak erabiltzea izan omen zen. Begira pantalla, iritsi dira, hemen daude. Aizue, madarikazioa hautsi beharko dugu. Markagailu gorria hartu berriro eta beste noaitera joango algara? Ideia hobea daukat, Kalifornian geratuz hautsiko dugu madarikazioa. Bai. Ideia ona, Goiuri, 1994an jaio zen Long Beachen Michelle Phillips abeslaria eta aktorea. 60ko hamarkadaren erdialdean, The Mamas and the Papas laukoteko abeslari gisa ospetsu egin zen. Kritikaren txaloak jaso zituen bere ahotsagatik. Time aldizkariak pop musikako soprano puruena bezala goraipatu zen. Holly Michelle Gilliam jaioa, John Phillipsekin eskondu zen eta elkarrekin sortu zuten taldea. Geroago New Yorken kokatu ziren. John eta Michelle Phillips New York hirian bizi zirelarik abestu egiten zuten eta horretarako Michelle Kaliforniarekiko sentitzen zuen herrimina hartu zuen oinarri. Madarikazioak hausteko modu bikaina, sarritan abesti hau Kalifornia, bertako eguraldia guzkitsua eta hippie garaiekin lotu izan ohi da. All the leaves are brown. Such a winter's day.
Goiuri, zure baimenarekin errotulagailu gorri hartuko dizut gaurko gonbidatuak nortzuk diren idazteko. Ados, apuntatu, Ruben Mejute eta Marta Altzate, Omak elkartaren kideak, gurekin egongo dira parke berezi bat aurkezteko. Txotxo ginoen parkea? Eta apuntatu, Nausika Sánchezek Txillidalekuko udarako programazioa aurkeztuko digu. Ados. Eta adimen artifizialak sortutako abestietaz hitz egingo duguenekorekin. Ondo, den apuntatuta. Aize, akizu zer idatziko nuken Kaliforniako hondartzetako arean letra larriz? Zer? Ez, aztu Palestina. Azpimarratzen dut, Goiuri, az gaitezen sintonia barrura. Madarikazioak ametxekin gainditzen dira. Eta ametxak egia bihurtzen dira. Egunon, urretxindor zaleok ekainak lau ditu gaur eta osteguna da ongitu horri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo, egunon Mai. Egunon guztioi. Eta zuekin Eneko Iturbe segundu bat, Eneko Iturbe Otamendi aurkeztuko dizuegu 3, 2, 1, oren bai, Eneko Iturbe Otamendi egunon. Egunon. Eta Noa Gaztainago Jarbide egunon. Egunon. Eta Xabi Arrieta González egunon. Epa, ez daukagu ondo. Bale, segitu aurkeztuko dizuegu Xabi. Goiuri Zizarandi egunon. Egunon. Xabi Arrieta González egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1188 garrena du, goizak 10 eta 23 minutu izango ditu 3 segundu barru, ekainak 4, bihar 5 gogoratu, eta hemen 6 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete bai, naiz irratien. Eta gaurkoa abiatzeko kantu hau, ez da zergatik gaurko giroarekin nahiko egoki egiten zaidana. Torri nirekin maitea zaitut oso, berria naiz auzoan, zure lepotik nahi nuke goxo, bidean biokalai, auzo honetan paradisua ez dakit mugitzen, taupadaka metronomo bat galeraz galera. Hemen gure txata dagoneko borborka egunon, Inigo bihar, bai, bihar, gorka, bihar. Nik atzo ospakizuna hasi nuen dagoeneko, gorka, baina bihar nerurteak dira, bai. Nire maite duta da, mesedez asteburua datorrela oso nekatutanago. Maiatza, ekaina, hilabetak aurrera doaz, kurtsua luze egiten ari zaigu egorka. Ibili, gero, ibiltzezaren bezala batetik bestera, eta energiare ez da amaitezina. Gaur, Xabi, Noa eta Eneko. Bai, hemen txadauzkagu irurak. Bigarren kafea, 1000. saioa, ze oroitzapen. Esango nuke, ze momentu edarra, gorkak esan zigunean, etzela iritsiko garraio publikorik gabe geratu zelako eta kriston sustu hartu genuen, kriston pena. Eta gero bere lagun batek, zast, arara mantzuenean kotxez korrika, eta saio asterakoan ikusi genuen gorka agertzen, eta egia esan, kriston pozartu genuen, den esaten hasita. Edita Brokosek egunon, kaixo politek, kaixo polita,
Eskerrik asko gu agurtzeagatik. Eizu, dantza 98, hau ja eskutatik joan zaigu, zeharo, honek ez du ezanka ez buru. Xabi Arrieta gaur urdinez, bai, urdin berdetxo bada ez? Nik berdea esango nuke, Bai, itxasoko berdeola sakona. Nik urdina. Bai? Bai. Ui, daltoniko. Bai, egia da, nik esango nuke hoi berdea Noa? dela, Ze kolorea? Urdina da. Armarian kamiseta berde daukat honen ondoan. Ez urdina da. Hame, esan, ja, klaro. Nik daukat kotxe handi bat, beste kotxe baten ondoan, eta orduan handiagoa da bestea. Baina. Urdina da, eta gaina zilegitasun osoa daukat hau esateko atzo gertatu zitzaidan gauza batengatik. Ziko dira zue kontatzen? Wow. Bai, benetan, kontatu egingo dizuet. Bueno, kontatu. Nik duela hilabete batzuk nire bikoteari Migueli oparitu nion kamiseta bat. Kamiseta txuri bat. Miguel dago juriren bikotea. Esan dut. Ah, barkatu, ez konturatu. Eta kamiseta da handia arropa markakoa. Dala, hemen egiten dituzten kamiseta batzuk, eta badauka, bueno, atxona baten argazki badauka, eta, bueno, referentzia kultura kerria egiten duela horrelako zerbait. Kamiseta txuri bat. Eta atzo berarekin nengoen zerbait hartzen, eta esan nion, jo, Miguel, niko paritu nizun kamiseta txuri hori, alako eta besteko, eta esaten dit, urdina da? Eta nik, nola ba urdina? Txuria da, eta ez, urdina argia da kamiseta hori, eta nik, nola izango da urdina argia? Niko paritu nizun gainera, kamiseta txuria da, eta berak, ez, kamiseta hori da urdina argia aztuta daukazutanik. Posible ote da, eta esan nion, eske txuria da, eta ja, hortxe, hasi ginen borrokan. Zortziak bos gutxi horrelako zerbait. Eta geunden, herriko puntua batean, eta esan zidan, goazen dendara. Eta joan ginen korrika batean, zortzietan izten zuten, korrika batean aldezarreko dendara, sartu ginen, dantxe zeukaten, ze denboraldi berriko da, eta esan zegoen dendaria eta jabea horrelako zerbait. Eta hartu nuen kamiseta, eta esan nion saltzaileari, ze kolorekoa da kamiseta hau? Eta esan zuen saltzaileak, txuria. Eta dendako jabeak, entzun egin zuen elkarrizketa, eta berari zen erakusleioan manikiak eta prestatzen. Eta erakusleiotik atera zen, dendara sartu zen eta esan zuen, gainera, txuria. Hau da, bi aliz, badakizue hori esaten denean, dala, ez? Mai hau da, egurrezkoa da mai hau, ez? Bueno, txuria. Eta ez da gizu ez satisfakzio sentitu non, eta esan genien, bueno, beste egun baten etorriko gara zerbait erostera, baino gaur etorri gara bakarrik, konprobatzera goiurik arrazo izuela. Nik nahi dut, Beraz? kamiseta horrekin etortzea honea, eta eztabaidatzea guk. Ez, kamiseta sortu dutenek eta diseina... Saldu dutenek esan duzu. Sortu ere bai? Ah. Handia markakoek, beraiek egiten sortzen dituzte kamisetak? Agian... Ez da zarakoa? Barkatu, bai, baina beraiek... Eun hoiek erosi egiten dituzte. Espero dut erosiko dituztela eskulan prekarizaziorik gabeko iturrietan. Baina joan beharko genuke bertara. Zango nuke Portugalen egiten dituztela oialoiek. Bidai bat, Portugalera, deskubritzera Miguelen kamiseta txuria lordina. Saldu eta diseinatzen dituenak esaten badu txuria dela. Zilegitasun guztia galtzen duzu esaten duzunean hori urdina dela. Urdina zure jertxea da. Bai, baina urdin desberdinak eta berde desberdinak ere, bai? Ja. A ver, hori da pixkat berde Ciudadanos. Ciudadanos zegoela hor, ez tekenekila oso ondo ezkertiarra, eskuindarra, zentrokoa, liberala, errepublikarra, katolikoa, anarkista, zertzen. Hori dago hor, pixkat berde Ciudadanos, hori jartzen zenion oraintxe Albert Riberari, eta txak. Gaina oso Albert Ribera, Pedro del Hierro hori, zango dizute. Xabi Arrieta, zure kamisetenangatik eskatu beharko zunuke soldata igoera bat enpresa honetan, jasaten duzun presio estetikoagatik. Bi aldiz ekarri eta bietan kritikatu izan ez, kamiseta honekin. Bai, Bai. Hane asko gusta ez zait, baino berdea ikusten dut. Señor dala, esan zenun? De señor... Hombre, pixka de señor da. Pixka señor zara. Ondo dago. Goiuri da señora bat. Goiurik ezagutu zuen... Barkatu ez, orain goiurinen mobilarekin fiatu behar dugu. Orain goiurinen mobila da... Argazkia igo dut, eta esan diot begiratzeko, ze kolorean. Baita, eman dizu urdin bat, ez da erdiantzekoa. Bai, argia bat. Urdina da. Argiaren
disposizioa, kamistaren anguloa. Bai, eneko Adidas, eta nora marinera. Nahi ez zuen nire reportajean parte hartu, jende gezta bila gabiltza. Ze San Juanetarako gorka, zuk bidari galderak eta jarriko ditugu hiru hauek erantzuten. Segun ze erreportai mota dan. Bueno, zerren inguruan da? Uset San Juan jaien inguruan. Ah. Egunon gaztiak hemen indiokorrek, me encanta Goyuri, zelako eztabaida, Jesus! Miguel, pobre. Miguel Gizajoa, bai, bastante dauka, bastante. Zainigo, zuri gustatzen bazaizu kamiseta, pixkat senyorzea. Hombre, a ber, nik bihar 41 urte beteko ditut, kamiseta hori da gehiago niretzako, xabintzako baino. Keba. Ez zetu lertzen zergatik esaten duzun hori? Ez. Ez da inbeste baino, ja narratiba honekin jarraitzegatik. Bai, hemen sortu dira narratiba batzuk, sai honetan. Narratiba gehiagi sortu dira. Ez direnak amaituko denboraldia bukatu arte. Gero ja, udarak utziko du pixkatena reseteatzen, baina oraintxe narratiba hauek, eneko ere derrepente hartu du olako rol bat beldurrezko pelikulekin, eta mistizismo bat, eta iluntasun bat. Bai, hori egia da, bai. Eta noak berriz, badirudi egunero biziletan etxera doala hiltzeko arriskua bizi duela, eta ez dago bizitzerik. A ber. Bueno, gure maiteutekin egingo dugu aurrera. Mai, ezkara hasi, ez? Mai, zure maiteuta zein da? Venga, pasako gara, maipenarekin urdin koloretik, pasako gara igual hori eta beltzera, edo betu esan da, beltza eta horia. Bueno, dakizuen bezala urtero familian iten dugu horrelako txango familiarra, Gabonetan beti etxean egiten dugu horrelako opari berezi bat, ez? Osa, opari pertsonalakin beharrean iten dugu horrelako esperientzia bat elkarrekin, edo pasaden urtetan egon gara, izurdek ikusten bermion, edo ainanan gatza egiten. Gogoan dut izurdena, bai. Bai, edo gatza egiten. Eta aurten toka zaigua bedaiora jungara, hori eta beltza erleak dira, edo beltza eta horia euskaldun, hemengo erlea, alderantzizko ezagik kolorez dauzkatela, eta antxe bai, matxin jauregi eta Ignacio Harin, matxinekin elkartu ginen, izugarrizko esperientze politxe. Osa, balerdipeko erleak, hor ez dakit, izugarrizko bisita gidatu izan zen, bai dastatzeko ez ezberdinak, zauragarria familian, zenbat daki matxinek, ze pasio jartzen du bere lanean, ez bakarrik ez dio, ezik eta, produktuk ez, porque propo ez dia probatu genuen ere, edo badituzte beste batzuk ez dia urrarekin, edo ez dia urra eta kakaoarekin meriendatzeko, eta hori izugarrizko produktu onak gozoak, izugarrizko ez dakit, junginen etxera flipatzen, eta gero ja, erlauntzetara juten zarenean ikusteko nola iten dute, zer egiten duten eta horrelakorik, benetan gomendagarria, maite ditut familiko esperientziak eta maite ditut balerdipeko erleak. Ze polita. Ze honaz, makin gurean izan genuen gainera, hemen bigarren kafean, eta... Aipatu genuen. Bai. Gustora gainera. Eneko zure maite dut jakin beharko dugu? Bira, nik gaur maite dute zadakat. Noratik musika eskakizunik dauka? Ez dakit. Nik maite dute zadakat, maite dute ez musika. Maite dute ez musika. Maite dute ez musika, hola musika tristea. Eskabidean gorrotoa. Adibidez, bai. C'est l'histoire d'une société qui tombe et qui, au fur et à mesure de sa chute, se répète sans cesse pour se rassurer. Zer ez duzu maiteneko? Bira, gaur goizean, badakizute zuek autobusez etortzen izela Tolosara, zizurkildik, eta gaur goizean gertatu da gauzat, nik esatetera. Hau, ez, honi muga jarri behar zaizkio. Ados? Eta dia, umeak. Denak antropologa, soziologak, ikertzaileak, unibertsitateko irakasleak, jaurlaritza, osakidetza... Arartekoa ere tartean jadagoneko. Edo mundu guztiak eskatuta jaiotza tasa bajoarekin, eta zuk mugak jarri nahi dizkiezu umei. Hori da, ze ez da normala, autobusean, ninean autobusen lasai irakurtzen, lasai zen igaina goizetan, pixka jaikitzen naiz, jakitzen zara. Bai, kontuz. Hori da, jaikitzen naiz, eta kontuz, hori da. Eta umeak, igo dira ikastolako, talde bat, 15 bat izango ziren, eta montatu duten eskandaloa, izan da, ezakit Tolosatik nola ez dezuen entzun. Benetan, Hasi denak buiaka, saltoka, eta, nila hor ja erabakiet. Muga jarri behar dira,
aurrei, ez dakit zeintzuk, agian autobusean edo garraio publikoan ez ustea sartzea, agian, ez dakit, maskarilla bat jartzea isilik egoteko garraio publikoan daudenean, baina... Ostia, ojo, orainik eukiko dugu hemen, zera, barkamen eskara ofizial bat egin beharra, ari delako eneko eskatzen umeak amordazatzea, garraio publikoan, Gaurko saioan txidalekuko programazioa aurretan erabeentzat gauza bereziak sortu dituztela Irungo San Martzial eta Txotxoki parkea baita aurrek eta familiek eduki dezaten, ez? Eta justo gaur erasutako aurre errugabeen nazioarteko eguna da. Baina, karo, kontua da, hauek errugabeak gote diren. Enekorenak ez dira errugabeak. Hauek errua dute, guztiz. Vale. Izango zara zu balotxegabea, Bueno, segun zein galdetuzkea. Bueno, vale. Bai, orduan, zure aldarrikapena da? Bai. Ume... Nahi alkortak esan du, eneko zerrenda beltzera. Kaske nahiak zema dauzka? Karo, egia da. Nahiak 17 edo... Egia da. Ez, hiru dozka. Zerrenda bela izan beren, existitzen da zerrenda urdin triste da. Zerrenda tristea. Baina, zuk ze proposatzen duzu? No, nik, hau humoretik anjoet, bazpare, baten bat azte baldin bazaitu hain, eneko, ez dakizet, lasai. Baina, bueno, zure aurra edukatu, behintzat, buia gutxi goiteko autobusen edo trenen sartze danen. Eta hoxe. Zoragarri, meneko, zoragarri. No, zein da zure maite duta? Nire maite duta, atzo nire amona etorri zan aspaldiko partez nire etxea, nik bi amona dauzkat orain ikan zorionez, bata Tolosan bizia eta nire aman aldekoa, eta bastante ikusteet, nire itan aldetik, ingelesa da beha nire amona, baina urtek ja Euskal Herren bizia dela, baina ez da Tolosan bizi, ez da gertu bizi, eta aurreko astean esan ziaten bai, zure amona etorrikoa, etxen egongo egun batzuk, eta jarri nintzen pentsatzen, eta igual nire amona ikusten ez nuela urte terdi, baina gehiago, bai. Ta hoi, atzo etorri zan, oain gukin egun batzuk, eta pozin hau egia zan. Ze ondo, hause maite duta. Lehengoan kimak taldekoekin ere ezagutu genuen, Amonari egindako kantu ederra. Amona, bizirik dagoen Amonari gainera, ez? Batzutan izaten da, Amona hiltzen denean, eta baino, bizirik dagoen Amonari egindako kantua. Zure eskuen magiak, hau entzuten jarraituko dugu maite dutetan, eneko ni Xabi, zein da zure maite duta? Nik esan behar dut, maite du gabe sartu naizela estudio hontan. Eta gu ikusi eta amodio maitasun guztiak piztu zaizkizu? Ez lasai. Baina, por Dios. Justo, sarrera bukatzen ari zinatela, jaso dut etxeko taldean mezu bat, baina ez dakit nola hartu, ondo edo gaizki. Hartu gaizki. Jolastera etorri gara, hartu gaizki. Badazpate beti gaizki. Arrebak bidali duena, azterketak bukatu ditu, nota bakarra falta zeion, edo gaur zeukan irakaslearekin bilera, nota eskasa lortu zulako, 5, baino 0,5 gutxiago, 4,25 jarri zion, eta bidali du, aprobatu dit. Eta ezak nola hartu, nota hori. Esan nahi du, lehenago iritsiko dela etxera. Hembe, aprobatu. Oie, zuek zeate gaiztoak zueke? Ez, gaiztoak ez, errealistak. Eta realtzaleak batzuk hemen. Gehiago. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Begira, ni atzarratxaldean jo nintzen Anoetara. Anoetako... Relan partidu ikustera? Ez, Anoeta herrira. Toso. Anoetako festak direlako, eta nire kuadrillako lagun batzuk Anoetara joan dira bizitzera, ez? Hor, etxe bizitza nola dagoen horren aurrikuspen hoiekin, etxea Tolosan ez topatu eta merkeagoa Anoetan, eta ara joan dira. Eta zer gertatzen da, orain ja, sentitzen dugula Anoeta, gure kuadriako parte gisa, ez? Lehen ez ginen inoiz joaten, baina nola orain lagun batzuk ara joan diren bizitzera, tarteka joaten gara Anoetara baita ere. Eta festak ziren, eta sardin jana zeon, sardinak egin bertzitu zela, eta orduan zuk, euro terdi horrelako zerbait ordaindu. Estori bat ikusi nuen, arrazio duzu, zen bidia mantzen idan. Bai, eta sardinak anplazan, eta zuk hilaratxoa egiten zenuen, eta zure platertxoa, zure sardinekin, eta sagardoare bazegoen, eta, kuadriako batek proposatu zuen,
beste guztiak engainatu genituen, eta venga, guazen. Eta taldetxo bat osatu genuen, eta ara joan ginen. Eta sekulako sentsazio politia izan nuen, benetan herriko festetan egotearen sentsazioa. Ze niretzat herri txikiagoetako festek badaukaten magia bat dela, herri guztia implikatzen dela, ez? Eta sentitzen duzula, ez dela beste ezer gertatzen ari, hau da, festak daude, eta mundu guztia dago festara, edo denek parte hartzen dute, eta sentitzen dut, hiri handiagoetan edo hori zela gertatzen, ez? Tolosan bertan ere ez zela gertatzen, ez? Tolosan San Juanak iristen dira, eta bai badaude itzordu batzuk festetakoak, baina ez dago herri guztia festara, ez? Beste gauzetara dago, lanera, beste ekintzetara, beste zinemara, eta herri txikitan ez hori gertatzen, eta nola nire aita berastegikoa dan, eta nik txikitan, udararo, berastegin ematen dituen udarak festen inguruan eta hori, faltan botatzen nuen sentsazio hori, eta atzo eduki nuen, anoetan, eta asko gustatu zitzaidan, eta segulako plana egin genuen. Nik maite dut zure maite dutaren parean, ze zure maite duta, edo zure plana behintzat ikaragarri maite dut, Julenek idatzi dugun mezu bat. Zer? Kuxia de harreko behaz muturrekin bukatuko unan. Bueno. Piskat destrozatu eta esaldia, Julen, markatu. Izugarri. Joan ginen sardinak jan ostean taberna batera izozkiak erostera, eta izozkiak erosi genituen, Sardina zaporearekin. eta izozkiak sardina zaporea zuen, ze goxoa, ze eskuetan. Fantasia, Izugarria zen, bai. Eta gero etxera iritsi nintzen, eta gaina badakitze kontatu dut, pintorea ibili dela atzera eta aurrea, eta orduan nire etxea dago txuri polit eta orduan isartu nintzen etxera, ez dakit, laserra egongo balitzu zela, hola Lubreko museoan, eta hola ez nuen ez errikutu nahi kontuztet, bai, egia da. Herri politano eta, Herri politano. Ze plaza eta hoi, Dotorea, Erki bile ginen. Bai, ez dut zalantzarik. Zuk sardotia eta sarraina atzukin erki biliko zinelatu. Bai. Gainera jarri nuen Instagramen, hau Bad Bunnyren lakasitan ez dago. Eta jende asko idatzi dit, esateko, boa ze ona. Tardon, karo, gaur torri naiz puztuta. Gaur naiz eduki sortzaia. Gaur naiz unanue. Albuen zein daukozun gogoratuz, hemen badira Bastante hitz egiteko mandu lakasitak, eta ez du asko aipatu. Bihar aipatuko dugu. Dago beef cruzau esaten dena, Hola, beef gurutzatua. Zeinen artean? Eduki sortzaile batzuk eta besteak. Ezkertiar feministak eta ez, ari dira, azken orduetan gertatzen ari da, pixkat eskuin liberaleko eduki sortzaile batzuk, ari direla feminismotik kritikatzen, lakasita defendatu dituzen beste batzuk. Egon dira aldaketak azken orduetan. Lakasitaren funtzionamenduan. Uste dut sareetako kritikak aintzat hartu dituela Bad Bunnyren lantaldeak eta aldaketak egin dituzte. Bihar aipatuko dugu. Ondartzan ikusten Biharko gai ederra da. Nik ditut bi maite dut, edo hiru, ustakit. Lehenengoa. Atzo gauza asko egin behar nituen, Donosti inguruan bilera pare bat, joan behar nuen bidaso aldera, gero itzuli, eta lezora joan behar nuen denda konkretu batera gauza batzuk erostera. Por cierto, ez dakitela, nun gorde ditudan, atzo erosi nituen gauza konkretu horiek, hainbeste kosta zaitanak topatzea mendozket. Marabila, ematen du txorakiria bate, baina oso zaila da lortzen. Marabila. Kontua da, lezoran induan horretan gogoratu nintzala gure lankide izan dako Amaia Resende, lezoarra dala eta lezon egiten duela lan. Esan, Amaia, lezora noa kafeaz hartuko dugu? Eta hartu genuen kafe bat, espaliko partez, goraintziak, goiuriri eta denei. Amaiarekin egon zen? Bai, Kristi jarri zara. Hombre, zu sardinekin eta sagardakin zauden, Baina Amaiarekin nintzen egon. Eta niri etzidan inorka bisetu Amaiarekin egon. Amailita jarri zaigu zelosa goiuri. Maia, zerrenago. Maia, azerrenago. Bamiarekin kafetxoa hartu nuen, egin horlako eguneratzea askar bat, eta berak bilera batera joan behar zuen, da nik oraindik margen pixkat banuen, da zen, udaletxera lagunduko dizut. Eta hemen dator maite dut A eta maite dut eza. Hazi da pixka bat? Zein? Amaia. Alturan pilo bat. Bai, besarkatu nindun, desun, Amaia, parez pare gaude. Hala! Eta nire maite dut eza da, enuela lezo ezagutzen. Lezon egondakoan nintzen, lagun batan bizizelako, daren etxe azpien, eta bero Jaizkibel ingururako bidean, edo Pasai San Juanera iniz joan da, eta maite dut eza da hori, lotxa ematen dira, ingertu eta dudan, eta jende ezagutzen dudan, herri bat ezagutzea,
Baina ze polita den lezo. Baina. Nik ere ez dut ezagutzen. Bueno, entzuleok, zoazte lezora kroketa bat jatera. Gaur bertan igualez, pixkat atzu eguzki egiten zuen, eta egia esan, Eliza pare bat ikaragarri ederrak, udaletxea, plaza, kale, zoragarri batzuk, liburutegitxoa, flipatu egin nuen, txikia da lezo, gainera lezotik, portua hor ondoan dagoela, bai, hori guztia ubikatzen nuen, baina edertasun estetiko hori enuen buruan, eta bai, gora lezo eta lezoko jendea, eta gora amaia resende. Eta nire beste maite duta da, nola bihar nire urtek dian, nik normalean urte betetzak ospatzen ditu dala luze. Eta atzo hasi nintzen ospatzen. Eta dene buruari egin nion opari bat. Eta erosi nuen piragua bat. Hola, pim pam pum. Faltako zan, ez da? Gutxi eduki eta... Egia da, ja iristen dela momentu bat, eski honek dauka berezitasun bat, eta... Egia da, izan zela pixkat favore moduko bat ere. Nere lagun txiletarra hitz egin dizuet, mingotaz, justu lehenengo aurrez aurre ikusi genuen, baina ibili naiz laguntzen berak piragoa txiletik ekarri du, beren eska Donostian dagoelako eta hola. Eta lehengoan elkarrekin aritu ginen, eta bere piragoa da modelo bat, hemen gutxi ikusten dena, eta oso interesgarria. Eta justu gauean esan zian, inigo izu, pentsatu dut piragoa salgai jarriko dudala, norbait interesatzen bazaizue, ze piragoa hau berriro hegazkinean eramatea, kobratzen badiate, rollo bada, eta beste. Piragua guapoa da, atzo momentu batean joan nintzen probatzera, sentitu nintzen, piragua hau niretzako eginda dago, oso bizinoa, oso azkar. Mingo lasai, ointxe emango izut dirua, nuntza du, eta hola ez daukazu piragua ja mugitu beharrik dagoen tokitik, hortxe geratuko da, hegazkinean ez ez eraman behar, dena ondo. Nik uste dut beste lokal bat erosi beharko zula, piragua gordetzeko bakarrik. Baina notizia hon badaukat. Atzo atera nintuen argazkiak, bi piragua salgai jartzeko. Bale, ados. Gogoratu behar diazue, jartzeko, orain jarri egin behar. Gogoratu behar diazue programa bukatzean, Walapopen sartu behar ditu dela salgai jartzeko. Entzuleok, horixe maite dut, atzo piragua erosinora, eta gaur euriari begira nabilela, iluntzean errobi ibaia jaistera joan eta piraguari estrenatzeko, baina maite dut ez bat gehituko diot honi, nazka eginda, aste hasi eta jende guztia esaten. Euria dator, aste azkenetik aurrera, jarrikatiuskak, ze kriston euria dator, 7 tanta ez ditu bota. 7 tanta ez ditu bota. Euria iten dunean ez da piragua, paragua. Wow. Osondo mai, Laister arte, deituko dizugu, zure kurrikuluma hemen da gerate da, deituko dizugu Laister eta egingo dugu zerbait. Entzuleok, bagoaz aurrera jende serioagoekin, bueno, ez dakit ikusten ari naiz gure horrengo gonbidatuak eta oso jende serioa ere, ez dakit nik izango te diren, baina asko maite ditugunak, beraz, Eneko, Noa, Xabi, zoazte, gero bueltan etoriko zarete batzuk, guk aurrera egingo dugu. Aio! Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Gure ikusleak, streamingez jarraitzen gaituztenak, ari dira ikusten gure gonbidatuak selfie bat egiten, horrela energia honekin iritsi daiteke bat irratsaio batera. Ez dago Paris posiblerik. Irungo San Pedro eta San Martzial festak aipatzen dizkigutenean, hitz bat etortzen zaigu burura, alardea. Garaiko jantzien ikusgarritasuna, salbak, txilibitoen musika, adabaki eta danborrak,
Baina hori festaren zati bat besterik ez da. Irungo jaiak aipatuta, pentsa genezake baita ere kontzertuetan. Aurten, gozategi, kaparrak, zea maiz edo bele arituko dira. Kirolerako ere beti egoten da lekoa. Tenis txapelketa, zaldien Nagore Otainon memoriala, edo txirrindularitzako Done Pedro sari nagusia. Eta baita bestelakoak ere, erraldoi eta buru handiak, kalejirak, pozgarriak. Gauza hori guztiei proposamen bat batuko zaia aurten, Txotxongilloen parkea, Omak elkarteak ekimena antolatu du ekainaren 23-tik 26-ra Irungo Euskara arloaren babesarekin. Eta beraz, San Martzialetan haur eta familien gozagarri izango diren Txotxongillo emanaldiak programatu dituzte. Eta guk itzordu hauen inguruan gehiago jakiteko Ruben Mejuto eta Marta Altzate gonbidatu ditugu gurera, egunon bikote. Egunon. Egunon. Zemo zabete? Ongi, urduri. Urduri? Bai, ez da egi izango. Berritxu gabiltza. Bai, hori egia da, horre gure saio hasi dugunean iritsi dira entzuleok eta hor zeuden barrukaldean hitz eta pitz. Bueno, ez genuen gutxiago ere espero, ez? Ona iritsi da isili bazeundetet zinetekia kaso zuek izango. Ez. Urduri irratiarengatik balin bazaudete, urduri egongo zarete ekainaren 23 gerturatzen denean antolatu duzunarengatik? Ez, egun horietan guk uste dut txontxongilloak eta antzerki eta aipoin kontalaritza eta horrela ibitzen garenez, ohituta gaudela improvisatzea, baino irratia gauza serioa da. Naiz irratia serio, niretzako serioa. Uste dut, bigarren kafeaz esan duten gauzarik txusienetakoa izango dela hau. Du serio garela, bueno. Batez ere ostegunetan mai gorostiaga gurean dugunean. Falta zitzaiguna. Bueno, egunon, Marta, Ruben. Bueno, bia pasatzen zarete ja, bigarren kafetik. Eta, ojo, burura etorri zait saio hasi baino lehen zurekin, Marta, Mexikon zinela, gau beltza hartan, nola egin genuela konexioa Mexikorekin, Kalaka, Katrina buruz hitz egiteko, zoantxe zinen, guaina hemen filkatuta, hueltatuta. Eta, guain Txotxongillokin murgilduta ere, zure abenturen artean. Bai, bueno, izan ere, ni Mexikora jo nintzenean, txontxongillo obra batekin jo ginen, eta gero izan ditut nire ibilbidean, hartu eman batzuk txontxongillokin, baina, bueno, hain juntatu naiz ere, Donostitik gertu dauden beste txontxongillolari batzukin, eta hor bagoaz poliki-poliki elkartzen, proiektutxoak elkarrekin sortzen, eta, Omak elkartea ere sortu berri dugu, eta hemen gaude gaur, pixkat hori azaltzeko ere. Eta zure kasu, Ruben, Ruben eta Tamara Cuellar, Ostomilla, Txotxongillo taldea, gurekin egon ziniten bai, kontatzen proiektuak eta bar, ikusi eta estrenaldi bat medio, beste gauza batzuk egin dituzuela, nola dijo Ostomillaren ibilbidea? Ostomilla Txotxongillo taldearekin ongi, badakizu gu oso aktiboak eta politikoak garela, orduan ezin gara geldi egon, gure lanaz aparte, kulturgintzan, herrigintzan eta horrela baitare diardugu. Eta sortu genuen Euskal Herriko txontxongillolarien topaketa, hasiera batean guk eramaten genuena, eta pixka bat kontuatu geda gure taldeari dedikatu behar digula denbora, eta pixka bat ireki behar dugula kolektibora, kolektibotasuna lantzen duten ekintza hauek, ez? Orduan, txontxongillolarien topaketa eta txotna bat jarri genuen, pasan urtean, lehen da biziko aldiz, bigarren topaketa garatzeko, oso ondo juntzen, eta aurten ja Omak elkartea legalki forma hartuta eta Unima federazioaren barruan egonda, eta garrantzitsua esatea Unima dela Euskal Herriko ez, munduko elkarte erik zarrena antzerki munduan, konfunditzen ez banaiz, eta arte munduan zarrenetarikoa, lehenengo mundu gerra ostean sortu zena, eta Omak Euskal Herriko izan da, hor bertan dago federazioan barruan, beste Espainiako eta Frantziako eta Europako kideekin batera lanean, ez garela men irla batean. Eta Omakek orain hartuko du bere gain topaketaren antolaketa, eta aurten jaio den Txontxongilloen parkea egitasmo bat Irungo Euskal Arloari zuzendutakoa, eta sorpresa guretzat, baiezkoa eman digutenean, eta gainera oso modu honez, eta bai
Hautetxia eta bai langileak nola lagundu diguten guzti honi forma ematen eta gainera Irungo jaien erdigunean izango dena, ez? Programa hau. Esaldi horren atzean, asko dago ikertzeko, ez? Eta sorpresaz, baiezkoa eman digute. Ez horrek esan nahi du hori ez dala inoikoa, ez? Edo asko burrukatu behar dugula. Bai, badakizu, nik uste dut leku guztietan, instituzioek beraien lana dute eta kulturelkartek gure esparrua eta askotan zaila da, ez? Lortzea instituzioa eta kultur elkarte edo jendearen arteko lankidetza hori errespetuz, ez? Instituzioa daude hor, gu gaude hemen, eta bien artean zegin dezakegu, azkenean herritarrentzako gauzak direlako egiten ditugunak, ez? Askertzekoa, ez? Euskara arloak, babesa hori emateagatik eta horrelako proiektua aurrera emateagatik. Omak hoi legez jaio berria edo, segurazki barruan zaudeten taldek eskarmentukok, seguro, zalantzarik ez, ezagutzen ditugulako. Eta esango nukela, oinarria Zaragozara joan behar gara, Txotxongillon parkea pixka irudikatzeko. Harrapatu jazu, mae! La Bordeta parkean eriten da, el Pilarren. Bai, hemen mai asko aquí, gezurrik ezin dia esan. Bai, hor bertan Zaragozako El Pilarreko jaitan konfunditzen ez banaiz, antolatzen da El Parque de las Marionetas, ez? Eta pixkat, bere dute identitate eta bide propio bat, baina jaien barruan, ez? Eta gure ideia zan, horregaitik Txontxongilloen parkea, Txontxongilloa da gehiago objektua edo titere bezala, ez? Edo ginola bezala. Eta, nun Txontxongilloak parke hartuko duten, eta, pixka bat Euskal Herrian nolako egunik ez dago, eta esan genuen, guk asmatzen ditugu proiektu asko, Baina gertatzen dena da gero proiektuak aurrera ateatzeko sinergiak eman bar direla. Eta kasu honetan eman da, Txontxongilloen parkea hola proposatu genien, eta helburuen artean euskara bultzatzeaz gain, eta noski Txontxongilloen lana bultzatzeaz gain, euskal sortzaileen lana bultzatzeaz gain, badago ere proposatu genionean udalari nola gu txosna bat daukagun hasierako ideia bezala, txosnagunetan baita ere filosofia alternatibo bat irekitzea familientzako espazioari, ez? Nun alkola pixka bat alde batera utziko genuen, eta beste motako produktuak salduko genituen, adibidez pasan urtean hasi ginen kafea saltzen, aurten zuku ekologikoak, eusko gama produktuak salduko ditugu baita ere Palestinaren boikotarekin, eta Israelari egiten nahi zaion boikotarekin markatu, eta baita ere produktu lokala kontsumitzearen aldera, eukiko itxugula olako produktua, palomitak, algodon, azukrezko algodoia lehendabiziko aldiziko dugu, eta nik uste dut beste txosnariak ere eukiko dutela zerbait, alkolaz aparte, ez, ematen du, bakarri dakigula herrigintza egiten alkolatik, eta ni ez naiz alkolaren kontrakoa, baina bai egia da, beste jai eredu batzuk ere hasi bar ditugula bultzatzen gure gorputza saintzeko ere, ez? Eta, hori ere udalari asko gustatu zitzaion. Azkenean izango da, 12 txondak ez daude irekita. Baina, pixka bat filosofia horri helduta ere, ez? Osasuna, euskera, eta Txontxongilloak, eta, familientzako espazio euskalduna jaietan, ez? Badakigu Irungo jaia normalean nahiko ordalduna direla, eta, guk perspektiba horrekin ere proposatu genion euskara arloari, eta bertako langileak oso ondo erantzun zuten, eta ez dakit, igual Marta ere... Beste herri batzuetan ere hasi gara ikusten pixka bat, ez? Txosnaren ordutegiak zabaltzea, arratsaldetik txosna zabaldu antzerkiren bat egiteko, bagoaz pixka bat lerro horretan. Eta beharra ere badago, ez? Askotan txosnagunek hartzen dituzte espazio ederrak, erdigunekoak eta festaren gune oso zentraletan daudenak, eta ulertzen da, ez, txosnetan parranda egiten dela eta baina gero goizean, askotan gune horietan egotear egokitzen zaio festari, eta hor, kafea, bestelako zea batzuk, izan daitekela Marianito bat hartzeko aukera ere baina alkoholik gabeko proposamenak edo bestelakoak ere uste dut behar dutela nolabait espazioiek ere bizirik egon daitezen beste ordutegi batzuetan, musika planteamenduak ere desberdinak izatea, eta uste dut hor badagoela espazio oso interesgarri bat. Alaren ere inguruko txosnetan, zukoak eta azukrezko algodoia eta hori ez dago, proposatu behar diet, esan behar diet, hemen Irunen aurreratu egin direla.
Bai, bueno, hori ere finantziazioaren kontua ere bada, ordun instituzioetatik ere finantziazioa balin badago, beste ekimen batzuk aurrera eramateko, agian alkoholaren salmentak ere bera egin dezake, ez? Eta horrelako dependentzia bat ez izatea, jaiak sostengatu ahal izateko. Ze interesgarria baita ere heltzeko beste, ari mutur potoloari ez, euskera aipatu duzue, Irungo festak izan direla edo badirela oraindik nahiko erdaldunak, eta, egia da, ez dakit ikusten dugunean musikan kartela eta kontzertuak ez izaten direla, ez dakit aurten txenoa dator, Henry Mendez ez dakize, osea, diru gehien behin inbertitzen da kanpoko musikarietan, ez, edo gaztelanezko musikarietan, eta zuek heldu nahi izan diozue euskarari eta gainera euskarari, ez dakit aurrei begira. Horrek agian eragingo du etorkizuneko festetan, eta etorkizuneko festak euskaldutzen joan daitezke. Bai, nik uste dut, nik ez naiz udalekoa, bai, baina nik uste dut, bai, normalean, hausnartuta programen inguruan, kontzertuak ikusita eta horrela, normalean, saiatu direla azken urteetan, suposatzen dut, alderdi politiko ezberdinen arteko akordioak direla eta izaten ekilibrio bat. Baina bai egia da, beti garrantzitsuna edo ikusten bauzu aurrekontua, normalean diru gehiena juten dela kontzertu batera erdalduna. Pasaden urtean izan zen, uste dut izan zela, bai, ez dakit, baina izan zen kontzertu bat, eta urten txenoa da, eta, jende asko gerturatuko da, baina, da... Fangoria izan zen pasaden urtean. Fangoria potentena izan zen? Puro relajo, Fangoria, Ladilla Rusa, eta ez dut ikusten gehiago hemen, Judeline, horiek. Ongi. Eta, horren arira, nik uste dut horregaitik ere antolatutela aurre jaietan edo lehenengo asteburuan gozategi, hori oso euskalduna da, nik flipatuak gertu nintzen ikusi nunean, eta oso euskalduna. Baita ere, Irunen euskaldunak bagerala, asko, nik uste dut. Asko. Baina sakabanatuta beti bezala euskalduna gustatzen zaigu gure artean borrokatzea eta amasei alderdi eta bar. Ez dut horretaz hitz egingo. Eta gero, bai, niretzako da super garrantzitsua euskera emozioekin lotzea, hori egon nintzen Josurekin dela politikoki euskara ordezkaria, esaten zaio ez, euskara ordezkaria Irunen, eta esaten zuen euskara instituzioetatik kanpo, eta hori egia da, zen normalean euskara eskolan, eta gero jolasteko, telebista ikusteko ez dakize gaztelania, ez, eta orduan, antolatzen direnean olako gauzak emozioi lotuta, ozio eta denbora libre horretan, nik uste dut horrek asko laguntzen diola gure hizkuntzari euskarari ere. Bai, zarantzari gabe, oso interesgarri. Joni, errikitan nago, ezagutu nahi dute egitaragoa zain den, 23, 24, 25, 26, ekainean, errepasatzen dugu, Marta. Bai. Bueno, emanaldi guztiak izango dira 12an, eta 23an eukiko dugu Kai Robot, eta... Amestu antzerkiarena. Bai, eukiko dugu 24an Katxaruloren alaba. Mirari Urruzola, jaiotzez Tolosarra, baina Galizian biziena, Babaluba taldekoa. Egon zan gurekin bere izparekin larraitzekin, bai. Hoxe. Etorriko zaigu. Eta berak kontatuko ditu Galiziako istorioak, baino euskeraz. Orduan, hor badaukagu ere kultura arteko kontu hau, ez? Ere ekarri nahi deguna Txontxongilo parkean, eta Omak elkarteak ere bere baitan baduena. 25an eukiko dugu Amaika Gatazka. El Tenderete taldekoa, Bizkaitik Bilbotik etortzen zaizkigunak, Lito eta Amaine, historikoak, nik uste dut, Maik esagutzen dituela, eta Arizko Txontxongiloak gehiago egiten dituztenak. Eta, 26an bukatzeko egingo dugu kabareta, familientzako kabareta, Omak elkartetik antolatuko duguna, eta, horre, bariete moduko bat izango da, nun numero zenbaki desberdinak ingo ditugun, eta elkarleanean ere arituko geran, zerbait bateratua egiteko. Izugarrizko programazioa, lagunetan, Irungo parkean. Eta familia kabareta, entzun duzu, normalean kabaretak helduentzako dira, hau familientza da. Eta, artista afamatu pilo bat, Marta Altzate, behin artean, Carlos López, adunakoa, edo... Asteasukoa, barkatu. Eta, gero Ostomila ere gongo gara, Santi Sos Bilbokoa ere gongo da, eta, sorpresaren bat ere espero dugu kabaretean. Beraz...
ongi etorriak zarete, gerturatu. Denok gonbidauta nik, etorkizuna begira, galderatxo bat, nahi bat igual, Joni guatzen naiz, Bartzelonan garai batean, guain ezain bestaino, Turo parkean, astebururo iten zuten horrelakorik, Madrin el Retiro, edo ez dakit Parisen ezagutzen dut Luxemburgo parkea, edo bada beste Park Montisau, edo horrelako zeu zer, astero, txotxongillo manaldi pilo bat egiten direla kalean. Ametxe egiten duzu Irunen edo Euskal Herrin espazio gehiago izateko nun astero programatzen dela kalen txotxongillo emanaldi. Bueno, bikaina izango zen, ez? Nik usteet bagoazela poliki eta lehenengo urratsa bai izan dela joatea elkartzen, ingurukoak, ere helburua bada omaken, bai iparraldeko bai Nafarroko jendearekin ere harremanak estutzea, eta baita ere txontxongilloekin ibilbide desberdinak ditugun pertsonak ere elkartzea, batak besteari ere erakusteko eta elkarrekin joateko sortzen. Eta hori ja egiten ari gera, ja elkartu gera adibidez lanbe formakuntza edo eraikuntza saio batzuk egiteko, ez? Hoxe. Eta bueno, orain nire kabaretari begira ere nola da? Bai, guztion artean sortu bar dugu, hori izan sorpresa, baina berdin du. Guztion artean sortuko dugu Carlos Lópezekin batera, 5-6 manipulatzaile behar duen numero bat, Carlosek eginiko arizko txontxongilloekin, eta esan behar da Carlos niretzat maisu bat dela Euskal Herrian momentu honetan, behar bada Korrado Masatxi ere ezagutzen duzutela, ere beste maisu bat, horren mailakoan nik esango nuke, nun bakizute arizko txontxongilloak pixua milimetrikoa izan bardula fisikoki mugitu egin alizateko zen. Eskotan ikusten ditugu txontxongilloak, ze polita, baina gerazten zara mugitzen eta ez du funtzionatzen. Eta horren atzean dagoen maixulana izugarria da, eta gutxi dira maixulan hori daukatenak, eta gutxi da gainera Carlos bezala nahi dutena konpartitu, eta bere nahia, orain ja bere helduaroan, esango genuke jubilazioan, da bere bizitza guztian ikasi duena, bai Italian, bai Espainian, bai Katalunian, Pepe Otalekin, hemen Euskal Herrian, Argentinan, hori guztian nahi digu erakutsi eta konpartitu. Eta gaude formakuntza tailerrak ematen, eta bera da maixua nahi duelako, eta eskaini diogu espazio hori. Carlos ez da inoiz jubilatuko. Ez, noski. Zu bezala, maiz. Oximoron, ni Carlosekin ezagutzen dut, eta izugarrizko txotxongillero dara, batez ere arizko txotxongilloekin, maixu handi bat, azfinenea artestenikoen laborategiaren sortzailetako bat, eta alma materra Elena Aramarrirekin batera, hor sortea izan genuen, jatorrizko proiektuan sozio fundador izateko, eta hori asko ikasi genuen, berarekin txotxongilloekin. Eta benetan gozatu zuku guztia atera Carlosi merezidulako. Bai, noski. Bai, momentuz beraz, amesten degun hori, bada horrelako tailer bat edo... Iraunkorra, ez? Iraunkorra izan alizatea, bertan, hasteko juntatzen, eta harreman hori hoiek suertatu daitezen, beste zuk aipatutako beste toki horietan gertatu den bezala, gero plazetara atera alizateko bertatik ere. Orduan, igual eskatzen dugu, ez? Kulturgintzan, herrigintzan eta txontxongillogintzan gauzak egin nahi ditugu, baina espazio bat behar dugu. Mesedez, lagundu. Eta kalea beti izan da gurea, Bai, baina hor... eraikitzeko. Gozatu, Irundarrok edo zein... Bertaratzen zareten orok? Sargia parkean, okupatuko da? Bai, hori da, barkatu, Sargia parkean eginen da egunero 12an, 23tik 26ra, normalean izotz pista jartzen den toki berdinean, hau da, Urantzu frontoia eta Sargia partearen atzeko partean itzala dago, 12an, 12 ja ez dago inbeste, euria egitekotan izango da Urantzu frontoi txikiaren barruan, eguraldiaren hor bertan dagoela onduan. Eta bero asko egitekotan, 35 gradu adibidez, nik ustut baietz egingo dugula barruan. Itzaletara joko duzuela. Bai, hori da. Marta Alzate, Ruben Mejuto, mila esker gaur gurekin izateagatik, gonbidapena luzatuta gure entzulei, eta zuei ere nahi duzuenean gurekin kafea hartzera etortzeko beti ez. Urrengo ostean. Venga, ados, torri. Aio. Aizea Garizumakoa Ruper Ordorika Kubatar doinuetan Amur eta Toujours diskotik, urrengo segunduetan zuentzat.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer parte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldian entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. I recall just walking down the street, trying to escape the city heat. I saw her from the corner of my eye. Yeah, she looked so good I thought I'd die. My heart went bang, shang, lang, bang, shang, lang, bang, shang, lang, bang, bang. My heart went bang, shang, lang, bang, shang, lang, bang, shang, lang, bang, bang. Entzuleok 11 minutu hemen jarraitzen dugu naiz irratiaren sintonian bigarren kafea zuekin hartzen eta bigarren kafea hartzeko bigarren bisita gure mikrofonetara gaurkoan Eneko Iturbe mendik egin duena. Eneko, egunon berriro? Kaixo. Eta bigarren kolpea, musika adimen artifizial dun, musika artifizial, ez da egin nola ditu behar diogun honi, musika virtuala, aurrekoan aipatu genizuen, hainbat fase izan dituela, musikariak nola baite maskara bat topatzen zutela musika virtualean, 2008 bateko, bai. Bai, bueno, nahi bale mazu, hola, azkar batian ingoet laburpen bat, musika virtuala da, ez dakinantzat, musika talde bat, baina virtuala, hau da, animaziozko pertsonaietan oinarritzen dena. Hau da, atzetikan musikariak daude, edo egon daitezke, hor dago. Sekzio honen edo saio honen gakoa, hori aztertea, baina, musikari edo marrazki bizidun hauen atzean, badaude musikari batzuk, marrazki bizidun horiek musika egin dezaten. Eta, gaurko saioa hortan datza hori ikustea. Baina, ikusi dugu azken urteetan, batez ere 2008 batetik, adimen artifizialak hor esku hartu dula eta, badirela orain musikari batzuk, atzetikan pertsonari gabe daudenak. Hau da, adimen artifizialak sortutako musikariak daudela, musikari virtualak. Eta, ipatzen genuen, adibidez, 2008 batean, Authentic Artist izeneko startup batek, nola egiten zituen, Twitchen zuzeneko moduko batzuk, eta nola, txatean, jendea idazten ari zen bitartean, kontzertua moldatzen zijoan, ez? Era bate da, edo bestera, baita, aipatzen genuen hori NFT bezala saltzen zutela batzuk, baita aipatu genuen adimen artifizialak, gaur egun musikan erabiltzen dela, baita gauza teknikoetarako, adibidez pista batzuk edo garbitzeko, edo pista banatzeko, edo danadalakoa, eta gero iritsi ginen, estanda edo eztabaidaren lehenengo harrira, ez? Eta da, Xania Monet, musikaria, eta hau aipatzen genuen, adimen artifizialak sortutako musikari badela. Telisha Nicky Jones izeneko pertsona batek berak sartu zuen giza inputa edo, eta berak
Suno izeneko adimen artifizialiti esan zion naizu. Egidazu abesti bat letra honekin, hau kontzeptu hauek aipa ditzan, eta gainera sortu idazu hori kantatuko duen pertsona bat, eta bueno, hori ere, hori horren pertsona ere ez, baino Xania Monet horren inguruan hitz egin genuen, eta gero aipatu genuen nola hilean Spotify bezalako plataforma batean ia ez 500.000 entzule baino gehiago dauzkala hilabetero. Eta gero baita $3 milioi kontratu bat dakala Hollywood mediarekin. Karo, orain iritsi, onarte egin genuen aurreko saioan, gutxi gora bera. Bai. Eta orain, bigarren zati honekin jarraituko dugu. Ze gertatzen da Xania Monetekin? Industriak babesa ematen dio ez bakarrekan Xania Moneti, baizik eta beste adimen artifizialak sortutako beste hainbat artistari. Karo, eta horren adibidez Neil Jacobson, Universal Studioko esekutibo hoiak, berak publikoki esan zuelako, babesten zituela horrelako musikari eta esango dugu horrelako abestiak, eta berak esaten zuen baita, industria, honekin ikus daiteke industria tradizionalak, betiko industria horrek, nolabait babesa ematen diela algoritmo berri hauei eta esango dugu musika berri honi nolabait baita zergatikan merkegoa delako noski beti ere gauza askotan bezala atzean badago balio ekonomiko bat, ez? Eta ze gertatzen da musikari hauekin, azkenean diskoetxe batek nahiago du Xania Monet bezalako artista bat, hainbat arrazoiengatik. Batetik, ez dago birarik, ez dago kontzerturik. Ez du kontzerturik eman beharrikan, beraz, ez du zertan dirua hortan. Baina hemen nire lehenengo zalantza. Bai. Zenik entzun izan dudana da azkeneko urteetan, diskoen salmentak bera egin dutenetik, ez? Lehen askoz gehiago saltzen ziren, benetan dirua dagoela biretan eta kontzertuetan. Zerdun, artista honek ez baditu kontzertuak eskaintzen, hori berez, gauza ona beharrean nire lehenengo pentsamentua, ez? Disketxe batentzat hori txarra da, eta ez, ona. Ez dakit, Hau da, karo, ulertzen dut... Kontua da, atzean, autoretza eskubideetan ere aldaketa handia dagoela. Eta ulertzen dut, bira bat egiteko, karo, dirua jarri behar da lehenengo. Satiketak saldo aurretik, diru asko inbertitu behar duzu bira batean, eta hori aurrezten duzu, ez baduzu birarik egiten, baina aldi berean, bira batek ematen dizun diru sarrera hori ez daukazu. Kontua da, badagoela puntu bat, infinitotasunean erortzen dena adimen artifiziala nolabait orokorrean kokatuko dugu, hemen badaude 1000 planteamendu horren atzean, baina adimen artifizial generatiboaren inguruan, Unai Elordi Hidalgorekin askotan hitz egin dugu. Arazo nagusia gaur egun plataforma eta distribuidoren artean dago. Plataformen artean arriskutsuena Spotify da, ez bakarrik aipatu izan dugu inoiz ez, genozidioan izan duen parte hartzeagatik eta bestelakoak, baizik eta plataformarik entzunena ere badelako. Spotifyen planetan badago entzuleari eskaintzea aukera, nolabait, nahieran, ala karta deritzon musika sortzeko. Baina ez edozin musika. Spotifyen buruan dagoena da, nik eskainiko diot Goiuriri Taylor Swiften abesti bat sortzea, atzo bizi izan zuen egoera batetik abiatuta. Eta horregatik ordaindu egingo dit. Eta nun geratzen da Taylor Swift hemen? Ekuaziotik kanpo. Adimen artifizial generatiboak lapurtuko luke, eta hor dago gatazka nagusia, eta hor dago borroka legal nagusia oso enpresa handien artean, eta oso artista handien artean, euren nortasun, estetika, musikal, eta batez ere ahots timbreak defendatzeko. Dagoen ikustut denok entzun izan ditugula, ostras, lortu dute adimen artifizialarekin egitea, ez daki nor abesten, ez daki noren abestia. Uste dut horrelako frogaren bat iniz egin dugula. Beyoncék abestea Taylor Swift edo ez horrelako historiak. Zer gertatzen da hemen? Nolabait musika virtualak irentsiko lukeela musika organikoa. Eta hori gertatzen ari da. Milaka eta milaka abesti sortzen ari dira plataformetan egunero musika virtualean dagoeneko. Oraindik datuak ez dira irenste horren konfirmaziorako,
baina joera hau baldin bada eta ez baldin badago blindaje legalik, sentsazio guztia dauka, hori gerta litekeela. Eta plataformak geratuko direla, akaso artisten esparrutik edo artisten musika ezagutzen amateko lekutik kanpo. Aipatu du Taylor Swift eta oso ezaguna da, berak oraintxe daraman burruka hori kontua da, Universal Music Group izan dela munduko artista askoren disketxe eta distribuidora, eta Spotifyk akordio bat egin zutela. Eta hor, badago pixkat suplantazioaren politika handi bat, ez? Nik fanzone deritzen hori eskainiko diot, Swiftiei eskainiko diet, nahi duten musika sortzea, nahi duten momentuan. Taylor Swift gogoko balin baduzue barkatu, nik eskainiko dizut, abestiak egitea, diru pixkaten truke, eta nolabait, hilabeteko kuota ezberdin baten truke emango nizuke aukera, zuk sortzeko nahi duzuna. Eta hor dago pixkat borroka, inizu nahi elordi dalorekin ere hau beste esparru batzutan, artearen, ez dakit kartel sortkuntzaren, eta bestelakoetan ere ikusi dugu, ez? Non jarri muga, adimen artifizialek ikasten bali madu Van Gogh bezala marrazten egin dezake Van Goghen kuadro sorta berri bat, eta horrek bukatuko luken museoetan. Bueno, hor dago pixkate borroka hori, ez? Eta gero eta gehiago, borroka dago konsentimentuan, borroka dago onarpenean, borroka dago bulegoetan. Zein da oraintxe borroka? Borroka litzateke batez ere zure streaming zerbitzuak, zure nortasun artistikoa eta hauts timbrika defendatzea. Alegia, ez ahalbidetzea plataforma bati adimen artifizialari Taylor Swift kopiatzea. Hori ilegala izatea. Eta borroka komplikatua da. Oso enpresa hondietaz ari garelako. Eta ari gara Taylor Swift aipatzen, justu dela gutxi aritu nintzelako honen inguruan entzuten, baina bestein bat artisten borroka ere hori da. Eta borroka da pixkat plataformen despersonalizazioa. Zenbat musika sortzen den horrez. Gustoko duguna. Eta Juliako etortzai zorbait esateko. Ez ari ginela zergatik nahiago den diskotxe batek Xania Monet beste dozein giza artista baino, ez? Eta horrari ginela, eta ez dagoelako birarik, baina niri gozatu zait enekoen apuntetan agertzen den gauza bat. Zergatik nahiago duen diskotxe batek Xania Monet beste dozein giza artista baino, ez duelako krisi emozional pertsonalik. Hori da, interneten aritu niz behiratzen eta arrazoietako bat agertzen zen azan, ez dagoela krisi emozionalik. Ze, karo, zuk adimen artifizialari ez du inungo krisi emozionalik izango. Ez da gaixotuko, ez zaio ez gertatuko. Eta azkenen artista bati adibidez, demagun datorren asterako abesti bat konposatu nahi duzula. Eta kasualidadez, asteburu honetan gaixotu egiten da, ondo ezik dago, ez dakit, ez darriko minagatik, edo besterik gabe, zerbait gertatu zaio, eta emozionalki, ez dago, ez dago bere honenean, besti hori egiteko datorren asterako. Adimen artifizial batek, ez du arazo hori. Adimen artifizial batek datorren asteako nahi du abestia, datorren asterako izango duzu abestia. Alde hori ede, azkenen, diskoetxe batek, edozein momentutan jaso ezake abesti bat, eta ez du itxaron behar, nolabite, beste pertsonaren, ez dakit, askotan abesti bat sortzerakoan ere, ez da musikaria bakarrik, gero horrere sartzen dira, diskoa grabatu behar dutenak, soinu ingenieriak, hor badaude beste hainbat pertsona, esango dugu, musikariaz gain. Eta kasu honetan, adimen artifiziala nola pertsona bakarra behar den, hainbat gauza esateko eta kitxo, horregatik ere errexako da. Gero baita, honekin lotuta, nik uste dut ere garrantzitsu dela, artistak ez dauka egorik. Artistak ez dizu esango, ez, nere abestiak egon behar du, ez dakiz postutan, Eta nik berdet bost izarreko hotela birau egiten badut. Claro. Nik horrekin apizka nire burua ordenatzeko, nik, historikoki edo nire burura etortzen zaizkit, adibidez, Willy Foggen marrazki bizunetan musika mozedadesen azala. Denok bagenekin mozedadesen azala. Baina, gero zirkoetan juten ziren pertsonaje batzuk maskara jarri, eta errela joan abesti horiekin, beraz errespetatzen zala bai pertsonajea, baina bai denok jakin da mozedades atzean zegoela edo taldea. Etortzen zait burura beste punta, beste estremoa dala Makakoren amak, adibidez, Julie Andrews pelikula batzutan, Sonrisas y lágrimas edo My Fair Lady, beraz zela abotsa gaztelaniaz,
Teresa Maria uste dut izena zula. Eta, karo, inorketzekien bera zela. Deno, Julia Andrews jeno pelikula, hor egorik ez guztiz kontrakoa, eta goitala gutxi makakoa aitortuzun edo aipatuzun bere amaren rekorrioa zen. Hemen esango nukela, asuntoa dela, ez da aipatzen hor dagoen atzean, edo potere handien hartzen da pertsonajeak edo hau Artxisekin, edo Albin eta ez dakit. Albinen jirak egon zirela, horrelako trajek eta horrelakorik bai, Artxisena ez dakit. Baina gaur egun ez dakit zein da horren rekorrida, ez dakit ateratzen bagara internetetik, osaretatik, ez irudikatzen horrelako jira bat, horrelako ikuskizun bat, horrelako pertsonajekin. Claro, nik uste industriari oraintxe jirak bost. Zer gainera, Spotifyk ez du jiretatik dirua irabazten. Universalek zerbait irabaziko du, baina jirak sortzen ari denak beste batzuk dira. Eta hor dago espekulazio ikaragarria, ez? Sarreren prezioa igual izango da etxe bizitza baino gehiago igo den gauza bakarra azken 20 urteetan. Jasan gaitza da. 150-200 euroko sarrera merkeenak dituzten kontzertuak, ez? Hau, etzen duela 15 urte gertatzen, hor. Inflazio ikaragarri izan da. Lehengo jurik ere aipatu du La Casitaren, badoanirena, hor eta klasismoa, eta bestelako. Eta hor bazauden, adibidez, bideo batzuk agertu ziren, kontzertu horretako BIP zonan, sarrerek 500 euro balio zituztela, eta, denek zeudela sardinak latan bezala, estu, eta kontzertua ezin zutela gauzatu olakoak ere. Eduki sortzaien bat agertu da, eta atera nazazu hemendik, eta... Baina, kontzertua zari garatago. Zein da kontua, oraintxe kontzertuak etzaizkiola inporta esaterako Ruby Black, Spotifyko lehenengo zenbakian kokatu berri den, duela hilabete pare bat egon da lehenengo posizio horretan, artista sintetiko baten sortzailei. Hau da Ruby Black. Tuve el mundo entre los hombros y aún así seguí igual. Me dieron con los... Ostegunero single bat ateratzen du. Ostegunero single hori dago kolokatuta goran plataforma guztietan, bereziki Spotifyen. Dagoelako gainera, aparato empresarial bat atzean, Spotifyren arazo bakarra ez da aipatu izan dugunez, genozidari stop, eta horrelako mugimenduak eta boikotak egin zaizkionak, gainera ez da plataforma bakarra, gero boikot horiekin lotuta dagoena, eta hor gauz asko korapilatzen dira, ez da, baina Spotifyren arazoa da, artistekiko ze jarrera ematen ditun, zenbat ordaintzen duen, eta oraintxe, Spotifyren arazo nagusia da, berari artistak bost zaizkiola, Spotify enpresa bat, interes ekonomikoak dituena noski, eta interes ekonomiko horietan musika virtual honek ematen diola ikaragarrizko etekina. Ostegunero daukat hit bat, enago inorren menpe, nahi dudanean ateratzen dute, eta akordeak dira oso erresak. Gainera musika, ateratzen den musika ez da bain ere zartzen, ze beti adimen artifizialak sortuko duna algoritmoak algoritmoko joeren arabera ere sortuko du. Beraz, beti izango da, nolabite, orain zer dago modan, adimen artifizialak saiatuko da, adimen artifiziala hori nolabite ilustratzen abesti horietan, ez? Osa, beti saiatuko da, azken gauza berri horietara eguneratzen. Gero, hemen sartzen da beste kontzeptu bat, eta da idol virtualen mundua. Dena da pixka ja surrealista. Artista virtual bat euki dezakezu, euki ditzakete jarraitzaile edo fandom virtualak, sare sozialetan perfilak izan, eta butek, robotek elikatu sare sozial hoien egoak. Dena da pixkate flipatua. Dena da Black Mirror. Nire hemen zalantza sortzen zaidana da ze momentutan pasako garen adimen artifizialaren erabilera normalizatzera. Hau da, orain pixkanaka ari gara normalizatzen geroz eta gehiago, ez? Adimen artifizial generatiboa edo chat GPT erabiltzea edo horrelako zerbait, baina oraindik gaizki ikusia dago, ez? Edo adibidez, zure herriko festetako kartel lehiaketan jartzen du. Ez da onartuko adimena artifizialak egindako kartelik. Edo ez da gizzer hemendik kendu dute, ze adimen artifizialarekin sortutako tekstua zen. Egongo da momentu batean lehiaketa horien oinarrietatik saldi hori kendu egingo dela. Ze pentsatzen dut garai batean ere kartelen kasuan edidez izango zela soilik eskuz margotutako kartelak onartzen dira.
ez da onartuko ordenagailuz sortutako kartelik, eta gerora onartzen ziren. Edo, ez da onartuko Photoshoparen erabilera kartela sortzeko, eta orain Photoshoparekin egiten dira. Ja, niri erresistentzia sortzen dit, eta ez zait erabat gauza bera iruditzen, baina uste dut arrazoi duzula, gertatu litekeela. Nik uste dut gertatuko dena izango dela janariarekin eta arroparekin bezala, bukatuko dugula musika egiten eta jartzen gure diskoei eta gure musikari etiketa organikoa. Eta, baina, bai, badakit pixkat broma dirudiela, baina... Ultraprozesatuak? Hori da. Ekologikoa. Hau da, organikoa. Ez da animaliarik zauritu rodaje honetan, ez da inteligentzia artifizialak sortutako musika. Wow, eskuz egindakoa. Bai, organic music. Artisaua, bai. Paradigma aldaketa bat da, eta ez dakit ignorante utxagarela guindik. Claro, nik uste dut ere, adimen artifiziala, ez dugu esan nahi hemen ere, ez dela erabili beharrikan, nik uste dut erabili behar dela, baina beti bezala zentzuz, noski, erabiltzen baduzu, ez dakit, zalantza batzuk argitzeko, edo, adibidez guk aurreko nahi patu genuen, ez, ahots batzuk garbitzeko bagian, irratiko, ez dakit, batzutan, erreportai bat egin nahi dugunean eta bialtzen dizkigunean audioak WhatsAppez, horiek nola baite denak maila berean jartzeko eta horretako... Horri adimen artifiziala deitzen diogu, baina berez izango zen teknologi informatikoa gaitasun handiagoa duena. Eta horri adimen artifiziala deitu diogu. Bale, izango da, adimen artifiziala deitu diogulako, baina berez da gaitasun konputatibo edo konputazional handia duen sistema bat lortzen duena, efizientzia handia, ordenagailu normal batek, segundu gutxitan, audio batzuk nolabait banatzeko edo garbitzeko, ez? Hortik sorkuntza prozesutara pasatzen garenean, nik, gero hau da norberaren musika gustuen araberako zerbait ere, nik entzun izan dut musika desente nahiko sintetiko, nahiko azaleko iruditu izan zaidana, eta milaka jarraitzaile dituena. Eta aldiz nik faltan bota izan dut egia musikan, ez? Piskat, egia, zintutasun musikal bat, eta ez bakarrik sorkuntzan, baita zuzenekoetan ere. Beste eztabaida belitzateke ez, baina, hasi zen, Euskal Herrian esango nuke, igual Ken Zazpi, disparatzen koro batzuk, eta biolin batzuk eta sintetizagailu batzuk, eta orain kontrakoa da arraroa. Ez egotea talde batean, ez egotea sekuentziarik disparatuta, ez egotea informaziorik disparatuta, eta hori zen mugotaraino eraman dezakegu. Badaude artista batzuk, kontzertu batean entzuten dugunaren 80% gezurra, disparatua dena. Ez dena zuzeneko musika. Eta izenak eman nitzake inongo arazorik gabe, baina, uste dut ez dela nire helburu oraintxe inor kritikatzea. Baina hau, asko gertatzen da. Eta zer resistenzia mota eduki zuen horrek lehenengo aldiz hasi zenean hau ohitura bilakatzen? Uste dut hasieran etzela ezagutzen. Ken Zazpik zerbait ondo egin baldin bazuen, eta hau, badirudi kritikat izango dela, bada akaso. Da, gauz asko egin zituela, berdi ondo egon zitezkenak, baina inork etzekienak. Ken Zazpik abesti asko erabili zituen cover zirenak, beste norbaiten kantu zirenak, badago bideo bat hor YouTubeen bueltaka, bestean kantuak eta bar, eta horietako batzuk, badira antzeko egiak jatorrizkoenak, eta ez daude inun onartuta, eta hor norbaitek plagioa dagoela eztabaida lezake edo, ez dakit. Baina batzuden kantu batzuk, diskoetan, beraiek esaten zutenak, hau ez dakit, The Curen abesti hontan oinarrituta dago, eta goiti bera berdina euskeraz kantatuta, eta ez zuten kontzertuetan horri azpimarra berezirik egiten, igual inoiz izango zuten, ez dakit. Eta hortze goen, ez? Ken Zazpik baino lehenago, Eganek hori egin zuen, Akelarrek hori egin zuen, talde askok egin zuten hori. Kortatuk berak ere, ez? Kantu bat atera, eta nola ez dagoen musika ezagutzarako, gaur egun daukagun uniberso zabal hori, norbaite jakingo zuen, nik badut disko bat txati, abesti hau hori da, ez? Niri gertatu zitzaidan, ilargia entzun nuenean, Bryan Adamsen Here I Am kantua etorri zitzaidala burura, eta jarri nuenean, hemen badaude konpas batzuk, goitibera berdin-berdinak direnak. Gauza ekin jokatu da, eta barkatu, Goiuriren galderera itzulita, sekuentziekin gauza bera, artistak ez du esaten entzuten ari zaren hau disparatuta dago, ez du esaten. Baina resistentziak sortu ziren, eta oraindik ere badaude, eta badago jendea,
estimatzen duena kontzertu batera joan, eta gauza guztiak momentuan sortuta eta jota eta kantatuta eta lan asko eginda gertatzea. Eta beste kasu batzutan, jendeari berdin zaio, nire honek borobile sonatzen dit, eta honek ez dauka jakin beharrik ordenagailu horretan soinu mailan 15 pista gezurretazkoak diren, edo ez, berdin zaitez. Hor ja norberaren. Eta uste dut musika honekin ere antzeko zari gertatuko dela. Eta organic music deritzo da hau, igual existituko da ja, edo existitzeko egongo da, hau sortu egingo da ja. Eta orduan artistak, edo konsumitzaileak aukeratu beharko du, entzun nahi duen anari, edo entzun nahi duen, ez dakit, edo zein artista virtual, oraindik euskeraz, ez dauzkagu. Oraindik ez? Euskaraz ez dauzkagu oraindik. O bai eta ez dakigu. Claro. Edo bai eta ez dakigu. Badauzkagu, izan ditugu euskeraz, aurpegi ematen ez duten, nolabait, iskutuan egon diren musikariak. Baina ez den hain txikia dugu badakigula atzean musikariak daudela. Merina Gris sortu zenean, gero ja maskarak endututen, VR proiektua esaterako, gu badakigu atzean musikari bat dagoela. Eta Merina Grisen kasuan badakigu zeintzu dauden. Zein diren gainera, ez bai. Hor bazegoen jolas bat, nolabait pertsona, nortasun hori gehiegi ezagutu gabe musika hori ezagutzeko eta gustoko izateko. Horrengo pausua da, ez dago inoratzean? Nire galdera da hemen, euskararekin ez, eta soziolinguistikan, eta hizkuntzan asko egiten den galdera bat, dela, euskeraz ez dago. Egingo dugu, euskeraz? Edo ez da euskeratik errepikatu behar den modelo bat. Ze agian ez, batzuen intentzio da izan daiteke, euskeraz ez balin badago, horrelako musika talderik edo eta bakarrik gaztelaniaz eta ingelesez daude, euskaraz ere egin barko dugu. Euskerak bere lekua izan dezan modelo honetan. Baina agian ez da egin behar, ze eredu hau ez da. Egingo dela, egingo da, seguro. Baina orainik ez. Behar edo ez hoi da, igual beste, ez da sakona, igual. Hori da, ez. Torri zait burura, igual, ez da demagogoa den edo, baina torri zait pornoa euskerazekin, ez? Hau da, Euskal Herrian kontsumitu behar balin badute pornoa, eta gaztelaniaz kontsumitu behar dute euskeraz ez dagoelako, agian hizkuntzaren defendatzaile batek esango doa, sortu ezagun pornoa euskeraz, ez? Eta horrela pornoa kontsumitu nahi duenak euskeraz kontsumitu dezake, baina agian hor beste eztabaida bat dago eta esan behar dugu, ez da beharrezkoa pornoa sortzea euskeraz, hortik. Bai, eztabaida komplexua da. Hori gertatzen ari zaigu, ez? Artista batzuen inguruan defentsa batzuk oso kritiko den jendearen aldetik dira, ez zai gustatzen artista honen jarrera turbokapitalista, zai gustatzen artista honek euskeraz kantatuta egiten duen hau eta nola tratatzen duen nolabait merkatua, eszena, sarrerak, espekulazioa eta bar, baina euskeraz egiten du eta gazteek asko entzuten dute eta soziolinguistikan ekarpen handia egiten du. Ja, ez dakit. Nik uste dute bai, denborarekin adimen artifizialaren asuntoa jongo gara pixka bat como sakabanatzen, ez? Esan nahet, sorkuntza prozesu batean erabiltzen baduzu ideiak sortzeko ez dakizer, beste bat izan daiteke, txukuntzeko edo orrazteko bukaerako produkturen bat, beste bat, erabat, euneko sortutako hortik. Uste dut, pixkanaka jongo garela familiarizatzen horrekin. Bai, eta nik uste dut horrekin batera baita, oraindikan adimen artifiziala nahiko berria da, eta nik uste dut horrekin batera legeak sortuko direla agian, bazakit, copyrightaren ikuspegitikan, egin dezakezu abesti bat adimen artifizialekin, baino ezin dezu erabili, salmentarako, edo ezin dezu erabili, ezakite, jaialdi baten musika abesti bezala. Ari naiz visualizatzen organic music honen barruan, hiru etiketa ezberdin. Naranja, gorria eta horia, ez? Pixkate, diskonek ez du 100% adimen artifizial ekarpenetik gora. Ez? Edo disko hau 100% organikoa da, edo. Nik alare hemen ekarri nahi nuke beste gauza bat, aspaldi pentsatu nuena, eta gero ez dut ezarregin ere bizitzan honen inguruan, erosten ditut diskoak, soilik euskal artistenak, edo nahiko gertu direnenak, baina momentu batean utzi geniola musika edukitzeari, musika izateko zerbitzu temporalak ordaintzeko.
bihar Spotify erabakitzen badu zuri musika ez dizula emango, zuk ez daukazu zure gustoko artisten musika. Gehienok, ez daukagu, oso disko, ez dakit, entzuten dugun artista nazioartekoen, hori fisikoan. Edo deskarga legaletan, edo deskarga piratetan, berdin zait. Musika edukitzeari, fisikoki edo digitalki, baina gure serbidoretan, gure disko gordan, gure ordenagailuetan, izateari utzi genion. Eta uste dut hor, merkatuarekiko ere, ikaragarrizko desabantaia sortu zigula. Ze gaur egun plataformek badakite, munduko 189 musika entzuteko plataformak behar dituela. Eta horrek permititzen du, albidetzen du, espekulazio hori, prezioekin egon nahi duena, sartuko dizut artista virtual mordoa top 10ean, ja ez dakizu desberdintzen zein den virtuala eta zein ez den virtuala, entzungo duzunik algoritmo bidez ematen dizudana, descubrimiento semanal. Descubrimiento semanal da kapitalismoaren invento bat. Entzuten dugu, diruak eros dezakeena guk entzun dezagun. Eta hor uste dut, momentu batean, galdu genuela borroka bat, eta gaur oso berandu dela borroka hori buelta emateko, baina, oraindik ere jendeak diskoak erosten dituzuenez, igual zuen kotxetan oso sentimo gutxitan disko irakurgailu bat, zera irakurgailu bat jartzea badago, horatzen dut hau behin Iker Gurrutxaga kontatzen zidala, Iker Gurrutxaga lankideak, eta esanen, ja, egia da. Nik oraintxe, bigarren eskuko kotxe bat erosi nuen, eta badaukazte irakurgailua, eta horrek albidetzen dizu, zure gertuko artisten zedeak irakurtzea, bestela aukerarik ez dagoelako, biniloaren munduarekin gertatzen ari zaigun hau. Etxean ari gara biniloak izaten. Da soilik postureoa, da guayismoa, badauka hortik, esklusibitatetik eta gauza batzutatik. Nik neukon hartzen dut, binilo zalena izen honetan, badagoela zerbait, ez dakite, intangiblea, baina badago puntu bat erresistentziatik. Nik nire etxean entzun dezaket erosi dudan diskoan gaur eta bizitza guztian. Plataformekin inongo harremanik izan gabe ez. Eta uste dut hor badagoela ondare txiki bat sortzeko aukera. Zuk zure diskoak erosten dituzunean, hori inbertsio badago, zure musika zaletasunean, zure askatasun musikalean, zure diskoak goitik bera entzuteko gaitasunean eta beharrean, normalan osla entzungo dituzulako. Eta uste dut hor badagoela ere erresistentzia espazio bat. Beste batean jarraitu beharko dugu izketan, eneko oso interesgarria da lenguan eta gaur ekarri duzun gai hau, baina gure hurrengo gonbidatua zai daukagu eta hurrengo minutuetan arekin izango gara. Eskerrik asko, eneko. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ze forma hartzen du haizeak, begira ez gaudenean? Nola konektatzen dira utxuneak? Zer da utxune bat? Bada, galdera horien erantzuna topatzeko leku bat. Burdina, harria eta belarra nahasten diren leku bat. Hiritik gertu, hiriko presatik iesi. Naturaren eta materiaren arteko etengabeko elkarrizketa eskaintzen digun leku bat. Leku hori txia da leku da. Irratsaio honetan, han maitatu da txokoa. Bertan ospatu baikenuen 1000. saioa. Bada, edozein une da ona leku hori bisitatzeko, baina ez dizuegu gezurrik esango. Distira berezia hartzen du udaran, eta horregatik programazio paregabe antolatzen dute urtero, ekainaren 20tik hasita. Udako solstizioa, aire zabaleko zinema, ongizate eta meditazio saioak, kontzertuak. Elkarlotu gintuen. Eta egitaragoa aletzeko Nausika Sánchez museoko ikerketa eta hezkuntzako arduraduna gonbidatu dugu gurera. Egun non, Nausika? Egun non. Bueno, dena prest aldago udarako programazio zoragarri honetarako egin beharreko deiak eginda, emailak bidalita eta guztia antolatuta? Bai, hortan gabiltza eta gustatu zaitentzutea esaten zenutena, ze hemen ikusiko duguna bai da egiazkoa. Eta horrela egia eta materiarekin
hasiko gara uda ospatzen, solstizioa ospatzen. Ja, bihurtu da, ez dakit ohitura edo ez da lehenengo aldia, udako solstizioa eta txidalekuk bat egiten dutela, ez da? Hori da, ez da lehenengo aldia, eta urtero egiten duguna da, gutun zuri bat ematen diogu artista edo sortzaile bati, eta aurten hain zuzen ere, luzatu diogu eskua dantzaz garatzeko elkarteari, dantza garatzeko elkartea dena, Adriana Pous eta Berta Bermudez direla zuzendariak, eta beraiek zuzentzen ari dira aurtengo edizioa, oso berezia izango da, errepika ezina, gauza ikuskizun berezi bat sustatzen ari dira, antolatzen ari dira, eta hortarako gonbidatu dituzte Ines Aurbert, Miriam Pérez Cazabon eta Tartar kolektiboa parte hartzera. Eta, guain ari dira ensaioak egiten eta prestatzen, musika, dantza izango dugu aukeran, eta berez izango da momentu zoragarri bat ere berbisitatzeko txigidaleko, beste modu batean. Saiatzen ari badira horrek esan nahi du, zuk zertxo bait ikusi duzula dagoeneko? Nik ikusi ditut gauza batzuk, ez dizuet kontatuko, baina oso polita izaten ari da, egia da ikustea nola ari diren sortzen ere elkarlana, beraien artean, artisten artean, zaintzatik eta entzutetik ere espazioa ezagutzen, eskulturak nola aktibatu, nola harremandu gorputzak eskultura hauekin, eta ibilbide bate prestatzen ari dira, ibilbide baino aktibatuko dituzte museoko hainbat puntu, gorputzen bitartez eta baita musikaren bitartez ere, Tartar kolektiboaren barne Manu gaine dago, eta bera sortzen ari da bereziki musika egun hortarako. Orduan, sorpresa izango da, nik oso gauza gutxi ikusi ditute esateko. Musika aipatu duzu eta aurrerago aipatuko dugu baita ere ez, sound healing saio bate egingo duzuela, eta gauza gehiago badaudela, baina iruditu zait, soinua erdigunean jarri dutela hainbat udako proposamenek, eta galdetu nahi nizunea zergatik den hain interesgarria soinua txigidaleku bezalako espazio batean. Gure kasuan ez dago zalantzarik, berez txigidarentzat material bakoitzak badu bere soinu propioa, ez? Eta bai harriak, bai altzairua, egurra, alabastroa, bakoitzak dauka soinu bat, eta berak egiten duena materialarekin dela, azkenean metafora, ez? Edo materializatzea soinu horiek, ez? Eta ikusten dugunean altzairuzko eskultura batek adibidez haizearen orrazia, ez? Ja da, berez, bere izenburuan ja badu sonoritate bat, ez? Orduan guretzako oso importantea da, eta ere bai, txigida musikazalea zan. Eta beti bere estudioan beti zegoen musika entzuten, orduan jartzea musika txigidalekun guretzako naturala da, ez, erabat. Begira, ari horretatik tiraka, banuen galdera bat prest egin nahi nizuna, eta zen, ea zenbateraino dagoen Eduardo Txigidaren pentsamendua presente jarduera hauek diseinatzerakoan? Oso presente dago, beti, ze azkenean, gure ondarea da, eta hemen dagoena da, eta artistak etortzen direnean onera, kontzientzia hartzen dute. Azkenean, beraiek etortzen dira bere lanetan, baina badakiten nun dauden, eta orduan errespetu osoarekin egiten dute lan. Hasieratik lehenengo gauzak eskatzen dizkigutenak dira, txigidari buruzko liburuak, egiten dute bisita bat, ulertu nahi dituzte eskulturak, eta orduan solstizioan adibidez oso presente egongo da txigida, noski. Bai. Ze ona, jarraituko dugu proposamenekin, ze osasunaren eta ongizatearen zaintzarekin konprometitutako museoa dela txigidaleko erakutsi duzu behin-baina gehiagotan, eta hori ere ez urmamituko da yoga praktikatan, ze egongo da yogarako aukera.
Hori da, urtero eskaintzen dugun gauza bat da, eta berez, plazer bat da, yoga praktikatzea olako toki batean, ze yoga praktikatu dezakezu edozein tokitan, ez? Baina txigidalekun, daukan energia edo eskulturek daukaten energiarekin, zoragarria da horrela astea larun bata, udako larun bate bat, eta gero gainera bruntza eskaintzen dugu, ez? Sarreraren barne. Orduan, iruditzen zaigu ere bai oso naturala, jendeari asko gustatzen zaio etortzea jogaz disfrutatzera txigidalekura, orduan, udan hori eskainiko dugu larun batero, bai uztailan eta abuztuan. Oso proposamen interesgarria da, iruditzen zait, arte garaikide askotan burutik ulertzen saiatzen garela, baina zuek ordea gorputzetik sentitzeko gonbita egiten duzuela nola baitz, da? Hori da, azkenean, eskulturak eramaten zaitu, ez, gorputzera, zuzenean, orduan, esperimentatu egin behar dela hori gorputzatik, ez. Eta lehen esan duzu ere bai Saungilinena, hori azpimarratu nahi nuen, ze oso berezia izango da, eta Eba Karrerak emango duena, bera etorri zan onera, maitemindu zan obrarekin, ez da zerbait Saungilin ere bai, azkenean edozein tokitan egin dezakezu, baina berak sortu du saio berezi bat txigidaleku inspiratu zuelako, eta orduan txigidalekun inspiratutako saio berezi bat izango da, ez? Materia, soinua, eguraldi ona egiten badu kanpoan egingo dugu, eskulturen artean, eta eguraldi txarra egiten badu, sartuko gara baserrira. Baina, printzipioz, asmoa da hori naturan eta eskulturen artean egitea. Ze ona, badago beste hitzordu bat, aitortu behar dizut niri bereziki interesgarria iruditu zaidana dela, eklipsea, abuztuan 12ko eguzki eklipsea badatorrela, badago jendea aztoratuta, eklipsea dela eta ez dela, eta zuek, txigidalekuk ateak zabalduko ditu, saiatzeko ikusten behintzat eguzki eklipsea bertatik. Hori da. Berez, zalantza asko izan genituen, baina arantzadikoekin hitz egin genuen, eta egon gara aztertzen nondik ikusten den ondo, edo nondik ikusiko den ondo, eta justo museoko goikaldetik, bai pentsatzen dugu, konturatu gara, eta argazki bat atera genuen, eta hortikan ikusiko da. Eta zerbait esan zigutena da, beltzeteko dala, ez? Orduan, ilunduko dala momentu batean. Eta bai esan digutela oso berezia izango dela ikustea nola aldatzen den argia. Eta nola aldatzen den orduan daukagun pertzepzioa, eskulturen pertzepzioa ere bai. Ze ona. Bai, ea ikus daiteken ere bai, ze hori ez dago gure esku. Azkenean lainotuta baldin badago egun hartan, baina bai, gure asmoa da, utziko dugu sarrera doain, eta kafetegia irekita edukiko dugu, eta zerbait ospatzeko ere bai, ez? Jendearekin, komunitatearekin, eta uste dut momentu berezi bat izango dela. Zer polilla. Bestelako ekintzak ere antolatu dituzu, ez dakit topa eta marraztu, ez? Art and Wine saioetan inspiratuta, marrazteko tartea, edo aire zabaleko zine gauak ere egin izan dituzuela beste batzuetan, arrakastatxua izaten da, hau, za? Arrakastatxua izaten da, bai. Topa eta marraztu adibidez, iaz egin genuen, eta oso ondo atera zan. Berez, nire bai, anegon nintzen eta beste lankideekin ere marrazten, eta da momentu bat oso divertigarria, prestatu genituen adibidez esaldiak eta ideiak ez marrazteko, igual jendea hori hasten da ez daki nondikan hasi, eta ematen genizkien pauta batzuk, eta divertigarria izan zen. Eta gero zinemanera, bai, zinema berez, oso arrakastatxua izaten da, eta mantendu nahi dugu hori. Etortzea museora, bisitatzea, ikustea nola jartzen den eguzkia, eta gero pelikula bat oramakan. Hori bai, manta edo zerbaitekin, zen ja udan, naiz eta udan izan, hemen ezetasun handia dago. Aipatzen jarraitzeko egitaragua, inbeste gauza daude, ez dakit dela nondik tira, baina aipatu dezaket familientzako eta gaztentzako jarduerak ere egin dituzuela. Nola azaltzen da txigida
nola azaltzen zaio txidan erabe bati? Bueno, hortarako, adibidez, guk gonbidatu ditugu Maushauseko Carlos eta Anabel, arkitektoak direla, baina ere bai artezaleak, amorratuak, eta beraiek errestasun handia daukate gazteekin, eta ja daramatzate urteak gure udalaikoak antolatzen. Eta berez modu divertigarri batean eta espazioa ematen ere bai, beraien sorkuntzarako normalean etortzen den jendea etortzen da, ere bai prest marrazteko, egoteko naturan, eskulturekin, egiten dituzte hainbat tailerra, sormena lantzeko. Eta espazio seguru bat da, elkar ezagutzeko ere bai, lagunak egiteko. Orduan, horrela, eta uste dute polita dela, naturan egoteko eta aire librean egoteko, eta ez itxita horre espazio, hainbat hilabete egon diraia ikastetxean, horre dela barruan, guk hemen eskaintzen diegu ere bai aire librean egotea eta tailerrak egitea. Bueno, amaitzen joan behar gara Nausika, esango diogun entzuleari egitarau oso aztertzeko, txidalekuko webgunean topa dezakela informazio gehiago, baina egin nahi dizkizut azkeneko bi galdera, eta lehenengoa da, zuk Eduardo Txillida eskolaren 3. edizioan aipatu zenuen, naiz eta Txillida ezaguna izan, berrirakurketak egiteko, eta beste diziplina batzuetatik begirada berriak botatzeko aukerak daudela. Udarako programazio hau bada aukera berri hoien emaitza? Bai, bada. Beti daude irakurketa berriak, ze gure begiak ez dira beti berdin. Eta egunero aldatzen dugu gure begirada. Eta Txillidarekin hori gertatzen da ere bai. Eta guk mantendu nahi dugu Txillida garaikidea izaten ere bai. Ze ona, eta azkeneko galdera orain bai, badago Txillidaren esaldi edo obraren bat uda honetako programazioa ulertzeko giltza izan daitekeena? Oso zaila da hori erantzutea, baina esango nuke, argiaren bila adibidez, ez? Ari gara denak argia bilatzen, ez? Eta aber ematen digun eskultura horrek ere bai ematen digun, edo erakusten digun bidea, ez? Ze ona, eskerrik asko Nausika Sánchez, guk adi jarraituko dugu udako programazio hau, ziur elkarrik usteko aukera izango dugula hitzorduren batean, ez dakit margotzen yoga egiten zineman edo kontzerturen batean, baina egongo gara ziur, eta eskerrik asko gurekin kafetxo bat hartzeko tarte hartu izanagatik. Mila esker zuei gonbidatzeagatik, plazer bat izan da. Laizter arte. Entzuleok 2 minutu eguerdiko 12etarako eta lehen aipatu dugun proiektu batetik, bihartik, demen izenako abesti hau. Jurgi Ekizarekin elkarlanean, aipatu dizugun bezala, bihar bada euskal proiektu bat, bada organikoa, baina bere atzean dagoen sortzailean orden badakigun arren, orokorrean, ez ezaguna da, eta hemen Jurgi Ekizarekin egin zuen demain izeneko kantu ederronekin. Agurtuko dugu gaurko saioa, Gorka galdetu dugu, nik zer egin dezaket nere CD-ekin. Gorka, errexena, etxerako CD reproduktore bat erosi, eta gozatu zure diskoak, plataformetako streaming kalidad askoz gehiago daukate CD horiek, eta gainera, CD jartzen duzun bezala xe, liburuska gozatu, ez dakit, badagor magia txiki bat CD horietan, eta etorreko zaizu burura, CD hau ez dakit non erosi nuen, edo auta beste, eta ederra da. Mai Gorostiaga Pozo, plazer bat izan da, datorren aster arte. Plazer bat, beti bezala. Goiuri Zeizarandia, bihar arte. Agur. Eta entzuleok bihar plazer bat duzu, goizeko 10:05, hementsi izango gara nerurte, betetze eguna izango da, beraz, opariak bilaldu nahi badituzue, Rondia kalea 15, 20.000 Tolosa. Jarri bigarren kafea eta iritsiko dira. Zaindu asko, informazioaren txanda segituan hemen. Naiz irratian. Arrubearrak otxoa daka. Mm-hmm.
C'est parce qu'il a décidé de partir. Kugatik, c'est parce qu'il a décidé de partir. Keep calm and bigarren kafea.